Arratsaldeon, ikusentzule zareten guztioi, Zaraustik. Zarauzko ikurriñaren lehen jardunaldia dugu gaurko honetan, badakizue bandera berezia, Euskotren Ligan alde batetik azkena delako, hemen erabakiko da. Ba, esan behar dugu, den-dena, orain ia dena erabakita dago, baina azken bandera irabazte hori oso garrantzitsua da, eta bandera irabazteko bi egunetan egin behar da jardun bikaina, eta hori izango da noski, txapeldun diren erreginen erronka San Juan darrena, baina oriotarrak ere bandera baten bila izan ditugu leia osoan, eta ikusiko dugu nola moldatzen diren. Eta gizonezkoen probari begira, ba, itzordu oso garrantzitsua da hau, eta benetan mamitsua urte askotan izan da bi egunetara jokatzen den bandera bakarra. Aurten ez, aurten Koruñan ere hori gertatu delako, Eusko Label Ligan, baina goi mailako estropa da, eta nolabait mugarri bat demoraldiaren erdipare honetan, txapelketen ostean, irailari begira, horrek suposatzen duen guztiarekin, demoraldiko bandera handiena, Donostiako bandera, gero liga amaiera, playoffak, eta mugarri bat izaten da Zarauzko ikurriña. Gizonezkoen mailan 41. edizioa, oso ikurriña preziatua, arrauntzale eta arraunlari eta teknikari guztientzat, elkarte guztientzat. Ba, heldu da eguna, goizean izan da hemen K-Ligako estropa da, astillerok orbeste pausu bat emandu, bere nagusitasun hori sendotzeko, eta ea orain arratsaldean zer gertatzen den emakume eta gizonekin gore mailan. Hemen da gure aditua, Ibon Gaztainazpi, arratsaldeon. Baita zuri ere, Mikel. Bueno, zeitzura hartzen diozu gaurkoari. Alde batetik Itxaso Zabaleko estropa da bai, baina denboraldi honetan horrelako itxasoa ez dugu askotan ikusi. Nasia bai, baina gaur baga oso polita izango dugu hemen, eta patrontzarako eta arraunlarientzat benetan test mamitsua iruditzen zait izango dela, Ibon. Bai, jauna, eta begira bestela hortxe Molearriko arroka bazter hori zuri-zuri eginda. Nik uste dut aurten korronte urte izaten ari direla, pentsa pasaden astean Hondarribian, Hondarroan, ze korronte izan genuen. Alde horretatik, gaur ur hilak dira, bai. Baina nik neuk gaur goizean itxasoan ikusi dut, itxaso, azpiko itxasoa dago, ura gora etorriko da, korronte handirik ez, baina bultzatzen duen itxasoa patrontzarako, eta exigentea iruditzen zait giroa pixka bat uzten ari dela, baina itxaso gogorra. Eta bestetik, aipatu nahi nuke, hau berez helburu bat dela, denboraldiko helburu bat, hau ez da test bat, besteak beste prestigioa dauka arraunlariek beraiek ematen dietelako, eta zaletuek ere bai, eta bueno, ba, koitik, lauen borroka Eusko Labeligan, eta pasaden astean gainera, kabo, beso altxatuta, eta zu artifizialen garaien gaude, eta etzen egun bateko txupine izan, kabo iruditzen zait, horri izango dela. Eta santurtzi ere hortxe dabil, eiztari bat bezala, erne, argi, eta argi horrekin, gero beti, San Juan eta Tiranen, bueno, bokso terminologiara biliz, beste konbate bat, eta Euskotren Ligari dagokionez, San Juan darrek, ondo merezitako liga poltsikoan bai, baina bandera Boro bildu nahi orain. Bai, bai, bandera nahiko dute, eta pasaren astean arraunek lehenbiziko bandera, hori bat ejoka, eta gauza asko ikusi ditzakegu. Ea ba, hor duzu ez, Zarauzko ikuspegi bikaina, ondartza giro ederra, estropadazteko 6 minutu falta zaizkigu, eta arraunlariak getari aldetik itxasoratu dira gaur, hemen ohitura hori da, Zarauzko portua txikia delako, eta getariako portutik ohitura jarraituz hortik abiatu dira denak, eta han izan da, Sara Gandara lankidea protagonistekin kontukontari, eta lehenengoz, babera agurtu eta hori jakin nahi dugu, ea zemoz aurkitu dituen han protagonistak, emakume eta gizonak asteburu garrantzitsu honen atarian. Arratsaldeon, Sara, zurea da hitza. Baita zuri ere, Mikel, Ibon, ikusentzule, nola aurkitu ditudan, ba, egia esango dizut, gogotsu eta urduri, izan ere, zita hau prestigio handiko zita da, eta denek dakite hori, denek irabazi nahi dute Zarauzko ikurriña hau, eta bide batez, ba, gainontzekoak, alegia aurkariak, Kontxarako nola dauden, jakin nahi dute. Izan ere, badakizue, denboraldia pixkanaka bukatzen hasi dela, eta esandakoa, ba, aukera hauek aprobetxatu nahi dituzte tripulazioek, eta horrela aurkitu ditugu gotxu, bezain urduri. Zer esanik ez dago, oraintxe bertan ikusi dugu, Zarauzko hondartza bete-bete, eta izan ere udabeteko giroa daukagu, temperatura goxoa, egia zan, eta zeuek ondo aipatu bezala, uretan saltza handia dago, eta ba, horrek ikuskizuna bermatuko du zalantzari gabe. Beti bezala, protagonisten hitzak ekarriko ditugu estropadan zehar, eta bukatutakoan saiatuko gara uretara joaten, ez baita erraza izango,
toki guztietan ez delako erraza izaten uretara joatea, baina bueno, saiatuko gara edo nola ere uretaraino gerturatzen eta uretako protagonistekin hitz egiten. Izan ere, sekulako indarra dauka bukaerako elkarrizketa horrek. Udabeteko giroa, jende asko, uretan neskak dagoeneko prest, eperoketa ariketak beti bezala egiten, eta aipatu behar da, Astillerok irabazi duela, sukondo esan bezala Mikel Goizian, eta Donostiarra nesketan ere, ETE Ligako liderra nagusitu dela Zarauzko uretan, beste urrats bat eman dute. Play-off horretarako, Mikel, eta play-offean defendatu beharko du Hondarribiak ba, Euskotren Ligako postu hori. Geroseago ekarriko dizkizuegu guztien iritziak, eta ea nola dauden estropada handi honen atarian. Ederki, ba, poliki-poliki ontziak ari dira, berok eta lanak eta amaitzen, hemen zaleak, ba, Zaraustik aliepunta inguru horretatik, iruditan duzuen tunel paletik, eta hemen Getaria bidean, bigarren tunelera bidean, eta zale asko, eta, bueno, arraunaren zat nolabait irudi klasiko bat hemen duguna. Estropada eremua aldatu zenean, denboraleren eraginez eta jabadira bi denboraldi oso estropada eremua pixka bat aurreratuta, askok behin eta berriz komentatzen, berriro ikusiko ote dugu Zarauzko olatu klasiko hori eta galera bat ez ote den izango eta ba begira, gaurko hau ikusita, pentsa daiteke agian zertxo bait beti, eta hori uretatik beti komentatzen dugu, protagonistek antzeman gutela beste inor baino beto, baina hementxe dala Zarautzeko nolabait estropada ere monetako, nolabait olatu berezi hau ere bai, ez? Bai, bai, zalantzari gabe, eta begira bestela orain aliepunta horretan, gaur urak eztia bizigiak, itxasbera orain dela, ordu bete izan da, bai. Eta gaur ere ez dut arriskurik izango, baina hor ondoak asko mugitu ziren, ondarra ekarri zuen, eta hor begira, oraintxe olatua, garai batean baliza jartzen ziren, guneetik gutxira lertzen ari da, orduan nik uste dut, alde horretatik, segurtasun aldetik ere irabazi egin duela nabarmen, eta galera ia apenas. Bueno, ba, goazen errepasatzera lehenik eta behingoz, emakumeen ikurriñari buruzko datuak 10. Ikurriña dugu, gogoratu, bai emakume eta gizonentzat ikurriña irabazteko bi egunetako denborak batu egingo direla, gaurkoak eta biharkoak, eta Euskotren Ligaren azken aurreko jardunaldia dugu, 13. Jardunaldia, eta San Juan zelkapenaren goikaldean 46 puntu ditu, hori joko 36, Donostia arraun lagunakeko 23 eta Hondarribiak 15. Hondarribia matematikoki playoffera joango da, eta bestetik esan behar dugu San Juanek aukera duela arraun lagunakek irabazitako hori aparte utzita, ba, beste den-denak irabazteko. Orio ere bai, demoraldian garaipenetik hurbil izan da behin baino gehiagotan, eta gogo berezia izango dute Zabaletaren emakumeek, ba, Zarautzen, hain maitea duten estropada honetan, ba, garaipena lortzeko. Eta ikusiko dugu, zer gertatzen den Ibon, berez zelkapenari begira, ez du eraginik izango, baina bandera baliotsua da, oso baliotsua, eta erremate ona ematea, 14 jardunaldiko ligari, beti da oso gai garrantzitsua, gero, ten txiki bat izango dute, astebetekoa, Galizian gizonezkoen estropadak izango dira, Moainan eta Boiron, baina emakumeek atxedena izango dute hemen, Donostiako leia prestatzeko, eta batzuk play-offa prestatzeko, Ibon. Hori da, aurkezpenean esan da, bandera hau zergatik handen egin garrantzitsua, ba, bueno, ba, arraunlariek, beraiek, estropalariek ematen diotelako, balioa zaleek ere bai, eta alde horretatik, batelerek, San Juango emakumeek, liga eskuratu dute, baina hauxe da banderarik irabazteko gustagarriena eta tentagarriena. Eta gainera, kontuan hartuta, ba, kontxa prestatzeko bi aste beharko dituztela, ez da inolaz ere berdina izango, ba, banderarekin etxera joan bihar edo ez joan. Eta behar bada ligako sailkapenak esaten duena baino, estropada estuagoak ikusten ari gara, estropada guztietan ez, zenbait estropadetan, 4 estropadetan, azte honetan begira dut egon da, bueno, tarte handia lortu dute San Juan darrek, baina beste estropada askotan zer egin baitu, hori otarrek batez ere estutu baitu. Bueno, datuak, alde batetik aizeak ikusten duzu anemometroa markatzen diguna, ekialdeko ikutua du, 10 kilometrotik gora, alderantziz olatua mendebaldetik, ipar mendebaldetik sartuko da, metrotik gora,
eta periodoa ba nahiko aipagarria, iaia 10 segunduren bueltakoa. Eta ipar mende baldetik bai, itsasoa baino estropada eremua ere ipar mende baldera begira dago bai. Eta beraz sartuko den olatu hori ipar mende baldetik bai, baino treneruei kanpora pranka zuzen eta barrurantz baita, olatu popare jator. Garbia, hori da. Bueno, ba, patroientzat esan dugu, garrantzitsua dela, arraunlarientzat ere bai, entrenatzaile bat baino gehiago azken momentuan gaur aldaketak egiten, ba, bueno, beti kezkapuntu horrekin, dauntzia nola orekatu, eta nola gogortu gero, eta... Zalantzak ere izaten dituzte, azkeneko unera arte, bueno, ze estropalari, ze arraunlari jarri, itxasoaren alabera. Itxasoa nola dagoen, ze aldaketa, eta hori da. Popareko itxasoa baldin bada, bueno, pixka bat aurrea harindu edo karrak gehiago sartu, eta beste ikusten ari garena hemendik, Mikel, tarteka, aldiak, itxaso aldi oso gogorra. Bai, politak. Eta bueno. Besteak garrantzitsua, aurkezpenan ez aipatu dugu, urrilak izango direla, horrek kaleen arteko eta txanden arteko berdintasuna, uste dut, bueno, berdinagoak izango direla. Estropada. Bueno, estropada eremua kokatu dute, goizeko estropadaren ostean, kaligako estropadaren ostean ere errebizatua dago, gogoratu astillero izan dela hemen nagusi, hor garbi dago Kantabria eta Euskal Herriko ordezkariak astillero eta lekitxarra izango direla playoffean. Galizian ordea, gauzak ez daude horren garbi, Galizian Meira eta Ares 107 punturekin dira lehen bitokitan, baina Mekos hirugarrena 103 da. Gogoan izan Galizian ustailaren 29an Bueun jokatu zela Galiziako ligako azken estropada puntuagarria, eta gaur Redondelan txapelak antolatutako bandera izango dela abuztuaren 18an. Tartean, aurrekoan ere aipatu genuen, Teresa Herrera beti puntuagarri izaten dena, aurten ez da izan, gora berak sortu direlako, banderak emakumen sariak, banderarik ez, eta zalaparta hundi xamarra, eta azkenean ligak erabaki zuen estropadori puntuagarritzat eskotzea. Beraz, Galiziako playoffeko partaide horiek oraindik ez daude finkatuta, hemengoak bai. Bueno, ba, laugarren balizari ikutu batzuk eman, eta bandera txuria orain epaimaitik. Horentxe. Badoaz. Ea ba. Menzikin pixka bada, Zero kaldean, dalen bizero kaldean guru honetan. Hasiera honetan, laugarren kalea garbixiago. Orain, emakumeen irtera honetan, Ibo. Niri ere, nabarmen, alari zaitiru ditzen, garbiago dagoela. Eta San Juan eta Orio, branka aurretik sartuta, Hondarribia eta Arraun Lagunak segundu pare bateko galerarekin. 13. jardunaldia da eta behin bakarrik ez dute lehen postua lortu San Juandarre. Bueno, lehen kaletik Orioari da eta goazen Oriotarri buruzko aurkezpenarekin, Ibon. Bai, aldaketa batzuk bai, Izarotxan izartu da espaldan, Itxaso Azkonobi eta laugarren tostara karrita eta batez ere aipagarria, Baxantik, Baborrean, Iruneska mugitu ditula, Garazi Oliden bostera, Maialen Aizpur hirugarren lekura eta Gerri Gerrira, Ola Atzagirre Gabirea, beraz, iruditzen zait, Zaholeta beti ere, egiten ditu aldaketa hauek, Beti bila. Minutu bateko lana, eta jadanik bi traineruko atzerapena ia, bai Donostiak eta baita Hondarribiak. Hor da datua. Bueno, goazen, bigarren kaletik ari den Donostia Arraun Lagunak egin, Ibon? Bueno, ba, gaur sortzi, Ondarroan bandera irabazi zuen, 14ko bera, lehorreratu du Patxi Olabek, eta, bueno, eskate, bueno, nola esaten da, futbolean eta, ondo dabilena, ez aldatzea... Ez ikutu, ba, ez bada. Eta horri ikusten dugu, palka ez, pestaina oso zabala jarri diotela, Donostiarrek, ba, beren treneruari. San Juanek irtera ona, Beste behin. Estropada estuak izan direnean ere, normalean, bigarren minuturako, luzer dirako, aurre hartu tebili. Bueno, guazen erreginekin. Hemen ditugu batelerak eta aipagarriak gaur, Andrea Ubina, arraunlari haundia galiziarra, eta estropada asko egiten ari den Iana Kardela, kataluniarra ere, kanpoan ditugu laibon. Hori da, eta bosgarren toztan, Laura Goldarazena, ari da arraunean, bigarren toztan ere, ibiltzen da, Goldarazena, Andro Ubina laugarrengoan ere bai, eta kanporan geratu da, eta bestea,
ba, Alas Negia Zabal sartu dela, bosgarren tostan, eta Irene Arbeo, ba, lehorrean geratu dela. Baita Maria Elize Etxea. Aldaketa gehiegi ez da egiten ari, eh? Urte osoan zehar, anartzik eren. Segundu bakarrera, Orio, Hondarribia azkar geratu da atzean, Arraun Lagunak ere zazpi galdu ditu, goazen Kortezen kuadrilarekin, Hondarribiarekin. Bai, ba, bueno, etxeko estropada jokatu zuen treneroarekin alderatuta, hiru aldaketa, Garazi Ezkerro, bosgarren tozta estriborrean, Baborrean espaldan Intza Fernandez hartu da, eta Nerea Itxaso, laugarren tozta Baborrean. Eta, Iker Kortezek ere, ba, Zabaleta bezala ze, aldaketa gehienak Baborrean egin ditu. San Juanek hori hori bi, Arraun Lagunak sortzira, Hondarribiak gehiago sufritzen. Eta Xanti Zabaletarekin Sara Gandarak grabatutako elkarrizketatxo ere, lankideok prest izango duzue, eta hauxe izan daiteke momentu egoki hori ba Zabaletaren hitzak jarraitzeko. Bai, ba, bueno, oso gogotsu gaude, eh? Ez da erresa eramatia beti bigarrengo postu hori eman eta tentsio hori mantentzea, baina bueno, Zarauzko ikurriña, etxeko ikurriña bezala konsideratzen dugu, eta bueno, horrek ematen du plus hori, ba, nahi dugu pixka bat isladatu, eta ea ba, ba, gaur lantxukun bat egiten dugun, eta ea nun jartzen gan gaur berriz ere. Gakua da, nintzako garka estropadan irabazi ez, baina asko galdu leiteke, eta bueno, kalien arabera eta gaur itsasoan dagoen bezala eta izia eta exigentzia handi emango du bai teknikoki eta bai fisikoki, eta gauzak oso ondo egin beharko dira ondo ertetzeko banderako kontua. Bai, gogotsu da, momentu honetan nahiko urduri ikusten dut, eta ja, ba, goguakin uretan atzeko eta pixa bat ja isladatzeko konzentrazio baten eta sartzeko ja estropako moduan zatean bezala. San Juan eta Orio gogor, Arraun 8:09 segunduko galerarekin, badaspadan, duela astebete Ondarroan gertatutakoa ikusi eta gero ez dugu baztertuko, oparian ikaragarri ibilitzelako orduan, baina irutaineruko atzerapena badute Donostiarrek. Zeira, 7 segundu atzetik ere ibili ziren Donostiarrak gaur 8, gaur atzera xeago. Orduan iruditzen zait korrontiak zeresana, gaur baino dezente gehiago izan zutela. Gaur, korrontei dago kionez, bueno, koefizienta oso bajoak, bai, beraz... Berroita bikua da, bai... Kalen arteak beti daude diferentziak, baina ur hiletan, Maria hiletan, gutxiago. Bai, korrontei begira, alako garrantzia izan dute azken asteburutan da, ibili naiz, ba, azte honetan pixka begiratzen, Donostiako banderari begira eta ze panorama datorren da, eta... igarren iganderako... Badugu, badugu korronte egun polita, Ibon. Bai, bai, ba, hori estropadak, bueno, aztertzea eta horretarako daude, eta diferentziari gaundinak beti, marea koefizientea handiak direne. Alegia, ilargia, ilargi berria edo betea denean. Gaur ilgoran gaude, kuarteran gaude, eta, ba, oso, bueno, koefiziente txikiak eta kalen arteak aldaketa txikiak. Eta begira hori jo, eh? Segundu bakar batera jokatu da, eta burrukarako dira Zabaletaren emakumeak. Ea maniobra. Hor, San Juan aurrekalaria, iruditzen zait, oi baino lehenago jarri dela. Ea ziagoa. San Juan, segundutxoren bat aurretik, hori da, 5:43. Irteeran, nahiko parean, Ibon. Nahiko parean. Nahiko parean. San Juanena iruditu zait, trajektoriaz nola baitzateko, ubera, iztuago, baina motelago ere bai behar da. Ea orain poparean, eh? Arraun 9:00 eta orantxe goikaldetik, baliza horian, Hondarribia, 24 atzerapenarekin. 5:43 San Juanentzat, 5:45 Oriorentzat, Donosti Arraun 6:03, eta Hondarribia, 24:05 segunduko atzerapenarekin. Erne orain, San Juanek 3 segundu hartu ditu, balizatik irten da. Orain, olatuen lehia ederrorik ikusi behar dugu. Bien bitartean begira, esfortzu berezia egiten noski, Nadeta Agirre hori jotaren patroia. Irudi ederra. Eta hemen dira orain, San Juan eta Orio. Ontzi bateko errentarekin San Juan darrak. Eta ea poparian Arraun Lagunak nola moldatzen den gaurkoan. Gatozen lehendabiziko protagonistarekin, Ana Susperregi, Hondarribia, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Nola ikusten ari zara gaurkoa? Bueno, ba, segundua galdu ditugu, ea bueltan errekuperatzen ditugu, baina bueno, hor gaude laugarren postuan, ez? Oroar, nola zaudete, jakinda playoffean Euskotren Ligako postu hau defendatu beharko duzuela? Bai, bueno, orokorrian, denboraldia ona izan da, lortu dugu liga hontan egotia eta posik gaude, ez? Da, bueno,
playoffari begira, ba, ikusiko dugu zertatzen den, baina ilusioekin gaude eta goguekin. Sorterik onena, eskerrik asko Ana. Eskerrik asko. Hondarribiaren helburua batetik hemen maila honean aritzea zen, sartu ziren, lortu zuten txartela eta gero nolabait Donostiarren lagunak oraindik osatu gabe edo konjunto Atletik ondo landu gabe zegoela aprobetxatuz hasi ziren indartzu, baina gero Donostiarrek beste maila bat erakutsi. Bai, batez ere azkeneko lau bost lauzpabost estropaetan hor ikusi Arraun lagunak eta Hondarribien artean ere hor. Ontzi bateko errenta, San Juanek hori, hor da, iru, bi segundu, Donostia Arraun lagunak amarrera, minutu erdia galduta Hondarribia. Itzia reguren, Arraun lagunak gu, Arraun, Arratxaldeon. Arratxaldeon. Nola zabete, aurreko astea mandera lortuta. Bueno, guen ikan pixko laino bea, pozikan, baina, bueno, ja gaur beste estropada da, saiatzen, aber, ba, limatzen, ba, besten gana urbitzen gehan, eta banderarena ezan kasualidadea izan, ez? Aigeala, goraka, aigeala, seinale bada. Gorakari zarete, zalantzarik ez dago, eta, bueno, ez dagi zeintzuk helburu dituzuen ez bakarrik bukatuko den, bihar bukatuko den demoraldirako baizik eta iraian pentsatzen ez da. Bai, gelditzen dian estropada idia garrantzitsunak, ez zarautzeko bandera beti oso berezia delako, eta gero kontxa gelditzea. Helburua, ba, bueno, ba, alik eta igazkoa errepikatzea lortzen balin badago, besta ez da txarra izango ez, horrezko txandan sartzea, eta lehiatzea hoxe. Sorterik onena, Itzia. Bale, mila esker. Lau segundu, bostera ere bai, San Juanek. Uste dut, nire aperezek norabidearekin asmatu duela, handik hirugarren kaletik ematen du poliki-poliki badatorrela, eta garbi dago Hondarribik atzetik ere hori hartu duela, eta patroi guztientzat hemen duzu irudia, norabidea olatuak hortik markatzen du, eta hori aprobetsatu behar da orain, Ibo. Bosta lorden gutxitan izan da itxas behera, bosta lorden gutxitan izan da itxas behera hemen sakonera gutxiago dago, eta, bueno, hemen badirudi olatuak itxiago altxatzen dela, baina arratsaldeak aurrera eginela, ura ere gora joango da. Eta segurazko itxaso duzen, orain hori ogolatzea bira. Bai, 2 segunduko errenta lortu du San Juanek une batez, ea orain olatu horrekin. Begira, begira, batek usten duena bestean olatzen duen. Hor dator beste bat orain, hori jorentza. Bai, jauna. Baina olatu bat aurretik. Bai. Handa San Juan orain. Ia, matematika, batek usten, begira San Juan. Bai. Hori hona du, hor estriborra ezer, hor estriborrari. Ez, hori ho, hori ho. Batek, asmatzen badu, ondo zukutu behar da horrein. Bai, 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 bai. Oian azere hori, hola, trabatu zaio. Eta ondo rekuperatu dira, eh? Hemen San Juan. Lau segundotako tartea, egira hori jotarrak. Gaingainan dira. Eta olatu berean, eh? Argi dago, bandera gaur ez dela erabakiko, Ibon. Gaur puntuak bai, arruinaldikoak, bandera ez. Olatu berean, eh? Ederra dator, segundu bakar batera kokatu dira, hori jotarrak. Treneru erdi bat. Beste olatu bat. Hora izarria gojo zori, ritmo aldetik, eh? Ea, bukaera, 100 metro besterik, eh? Hora izan Juanek ongi aprobetsatu du hori. Hora inolatu hori hori. Bai, baina metro gutxi helmugara, eta olatuen arteko tartetxoa, orain begira, bientzat, San Juanek hartu du, eta horrekin joango da barura. Horrekin joango da barura, nio San Juan, bai, San Juan, eta bai hori ho. Trenerua pasatxo. 1 segundu eta 8.4 behin-behineko tartea hori, polita, bukaera ederra izan dugu, eta San Juanek azken olatu horrekin, lortu du beharrentatxoa, haundia ez, baina errenta da biharkoari begira. Horain Donostia Arraun lagunak, bai, dugainen ontzia ere lanak amaituta, 11:08 San Juandaren zat, 11:10 hori horren zat, Donostia Arraun lagunak, 11:13, eta bendator lehen kalera nio etorrita, Hondarribia horain. Batu biziak dira, eh? Bai. Batu biziak direnez. Asmatu din, merda. Bai, bai, bai. Olatu pare bat edo iru alferrik altzen maldin badituzu, akabo. Bai, bai. Begira hor, zer gertatu den, eh? San Juan eta hori horren artean. 57:07, azkenean Hondarribiaren nolabaiteko atzerapena, eta San Juanen garaipena, 11:08, 11:10 horiok, 2:34 momentuz markatzen diguten diferentzia pantailetan,
Arraun lagunak 11:23 Hondarribiak 12:05. Iñaki Arostegi epaiarekin orain, pixaketa dala eta, bueno, arratsaldeon Iñaki. Bai, arratsaldeon. Beno, has estropada ikusi dugun, benetan ederra bukaera arte. Bai, oso polita, oso estropada erra, bueno, San Juan egiro hasi du behin berriz ere, baina usten dut arro egoteko moduko estropada egintzela guren eskek, eta bukaera arte burrukan, nortxe paren segundu bateare jarri geha, azkenen usten dut bi segundu izan diala, eta bueno, biharko usten dut hain dikan ez dagoela erabakita ez, eta posik, egin dago estropakin. Bigarren gaurko honetan berriz ere, ez dakit ansiedadea dagoen, tripulazioan, nola kudeatzen da? Ez dago ansiedadek, azkenen atzetik zabiltzanen, baina zure lana ondo egiten ez dezulako, ba zentzazio ezberdinak izatea, baina gu badakigu gure lana oso ondo egiten nahi gehala, maila oso ona ematen nahi gehala, ba, bueno, ez deu lortzen San Juanei aurre hartzea, ba, bueno, San Juanek emaila oso namaten nahi dalako, baina gu alde hortatiko solasai gaude, badakigulako lanean ondo egiala, eta, bueno, ba, oraindik badakagu ilusioa saria etorriko dala, eta, bueno, zehatik anez bihar. Horregatik, izan ere, bi segundo pasatzeko aldea... Bi eta hogeita amasei, zehatzago esan da, ez da asko, ez da. Hori da, bihar iru segundo eta ezke honikua. Ez da erreixe izango, baina, bueno, bihar ere burrukaita etorriko geha. Sorterik onena. Venga, ezkerrik asko. Etorriko ez dira, ba, burrukara hori jotarrak, hurbil dira, animatuta, zale asko hemen. Hemen txe dira, epaimaiak irudiak eta bideo finisa eta dena ondo zehaztu eta gero markatutako denborak. 11:08:26. San Juan darren denbora, hori jok 11:10:62. Bi segundo eta 11:36 eunen gehiago. Eta arraun lagunak 3:24, 4. Hondarribia, 4:17. Goazen garaileekin! Aitor Ugarte, San Juan, zorionak. Ezkerrik asko. Gaurkoari dagokion ez bai behintzat, izan ere beste estropada zoragarri bat ikusi dugu, eta aldea hori horekin ez da oso nabarmena. Ez da zer ikusirik, gaina hori 400 metrotan 5 segundo eraman da, gaitza ziala, elmurako eta pena ematen du ez, baina azkenean itxasoak ematen izuna itxasoak endu dizazuk eta, bueno, haber bilar. Egia san, poltsikoan daukazu eliga, baina zain polita litzateke ligari amaiera derramatia. Zer esanik ez, azkenean barkura jutia polita, baina bandera jasotzea, eske, saria bandera gabe jasotzea azkenean gazi gozoa geratzen da, eta bueno, noski dago bandera mila jumar deula. Bihar, egongo da zerbait herrian? Bai, noski, bihar, bueno, Zarautzeko ikurriña irabazi edo ez, espero dula baiet, bai, noski, bihar antolatuta dakagu, arratsaldeko 7:00 ongi etorria, eta bueno, bai, egin bar dugu, hau ospatu egin barra da, 5. liga jarraian, hori ospatu behar dago. Apuntatuko dugu, itzordua, 7:00 da, eskerrek asko, soriona. Bai, mila esker. Bi luzeetan San Juan darrak azkarrenak izan dira, baina, bukaeran diferentzia, txikia da, 2:26. Puntuak bai, banatzen dira gaur, 50 punturekin San Juan, Orioko 29, Arraun Lagunakeko 25, Hondarribiak 16, eta gogoratu, Zarauzko ikurriñari begira, bi egunetako demorak hartzen direla kontutan, batuk eta egingo da, eta horregaitik da garrantzitsua gaurko diferentzia hori. San Juan darren errenta, 2 segundo pasatxo, 2:26 eunen. Ba, Mollarriko irudi eder honekin ikusentzuleok orain babeslearentzat tarte txiki bat eta berehala ikusiko ditugu estropadako momenturik onentsuena. Estropadako momenturik politenak ikusten San Juanek izan du punta-puntan 5 segunduko errenta. Baina gero Oriok ba, olatu batzuk hartu eta asko hurbiltzea lortu du eta azken olatu batek eraman du San Juan darren ontzia, bateleren ontzia gaurko garaipenera errenta hortxe dute 2:26, baina bandera Zarauzko ikurriñaren garailea ez dago ez erabakita eta orantxe bere elastikoa hartzen San Juan darrak Taibon baten du estru horreko arraunlari batek San Juan darren bigarrenak, hor arazo txoren bat edo izan ote duen, Ibon? Bai, orain deskalentamentuan, ikusi dugu arraun ingabe, oien azeriko, eta estropadan une batean arraun ingabe ibili da, nik ez dakit edo patroiari laguntza dati, baina nabarmen, bueno, eta orain ikusi dugu arraunen etxe bilela, beraz gustura galdetuko nuke, biharko ea zerbait gertatu zaien, edo orain mitzat, deskalentamentuan, arraunik egin gabe zi joan.
eta bestetik aipatu genuke gaur ere San Juandarrek irteratik ia bentaja hartu minutu terdirako eta hortxe joaten direla abiadura oso berdinen bukera. Halaxe da. Bi segundu pasatxo, bi eta hogeita amasei, hori da San Juanen errenta Zarauzko ikurrina babesteko, nolabait bihar bigarren egunean etxera eraman alizateko, horrekin jokatuko dute, hori kudeatuko dute, ez da abantaila handia, baina aldekoa beti da ona. Traineru bat, traineru eder bat, eh? Ederra da. Zalen txalo artean hortxe dira San Juan darrak, gaur esan bezala, ikurrinarik ez da banatuko, Zarauzkoak bere izitazun hori du, bi egunetara jokatzen dela, eta hori biharko egunez banatuko da, eta beste aukera bat izango dute bihar eguerdian lau arraun elkartek, baina batipat San Juanek eta hori jok bandera horren bila. Bueno ba, zale asko, estropada bertatik bertara jarraitzeko, eta Oihana Zerik hori buruzko azken orduko bat ere, badu zarak. Bueno, ba, Arrarasek esan berri digu, Oihana ibili dela lesionatuta aste barruan, masajistaren gana joan dala, eta, bueno, beti da berezia, Zarauzko ikurrin hau jokatzia, denek nahi dute barruan egon, eta alduen guztia egin duela iristeko, baina, bueno, horrek ez du esan nahi, ba, min pixka bat esperazen. Euneko unean behar bada, ba, ezin izan dela aritu, ba, datu ona, argibide emana dago, eskertzen diegu, San Juan darrei gertatutakoa garbi eta jatorra saltzea, eta bihar, ba, biharkoak, honenak eraman dezala ikurrina. Eta orain txatzen da biharko estropa, orain txatzen da beti diogu, baina hemendik aurrera dena metroarekin dana neurtuta dago. Barrenta San Juan darrena da, bihar Euskotren ligaren azken errematea, azken estropa da, hemen Zarautzen. Babesleentzat tartetxo bat eta berehala gizonen ikurrina izango dugu jokoan Eusko Label ligarako estropada. Zarauzko 41. ikurrina.